gara, baina, bueno, oso ondo, orokorrean primeran. Donostira ere etorriko zera apirilean, apirilaren 24-25ean, giza eskubideen jaialdian, sail ofizialean lehiatzera, gogotsu orduan, ezta? Bai, bueno, beti da marabili bat, ezta, etortzea Donostira eta hemen partekatzea beste lankide batzuekin, lagunekin, filmak, ezta, eta gainera, bueno, giza eskubideen zinemaldian egotea lehian, bueno, oso potentea iruditzen zait, ezta? Aukera polita. Gubion artean, idatzi uste askotan itzen dugula zinemari buruz, baina telesailei buruz askotan ez, eta gaur tokatzen da. Egia da, tokatzen da, noiz tokatzen da. Bai. Bueno, telesailak, orduan, telesailen jaialdia daukagu, crossover, ikusle gonbidatua zara gaur, gurekin, eta lehenengo galdetu nahi nizuke zure haurtzaroko telesailak eta zeintzuk izan ziren zuretzat eragina handia izan zuten telesailak aurra zinenean? Bueno, esan behar dut nagusien telesailak izan zirela niri markatu zidatenak haurtzaroa, ez da? Beste batzuen artean izan egon daiteke eta, bueno, sarritan aipatzen dut, ez da, Hill Streeteko abesti tristea delako, ez da, Kapitan Furiloren ibilberen jarraipena, ez da. Ez dut uste aurrentzako telesaila denik, ez? Baina niri, ez dakit, zinematografikoki implementatu zituzten elementu guzti horiek telebistan ikusten ez zirenak, aurretik zinemagintzan implementatzen zirenak, eta beraiek hasi zirela telebistarako egokitzen, miresmena sortu zidaten. Eta txikia nintzen, baina ohartzen nintzen zerbait berezia hor zegoela, ez da? Eta niretzako, ez dakit, zerbait potentea dauka horrek, beste bat badakizu zen izan daiteken, ez? Ez dakit, zuk esango diazu, zu bilanaldi antzeko zuzara uste dut urte bete ni baino zarragoa. Bueno, guri iztegian insistitzen ez den letra bat, V. Ara, V. Nola ez, ez da? Iazko kartela V batekin, eta V zer izan zen guretzako aurra ginenean, 10-11-12 urte genitunean? Itzela, ze etzan bakarrik telesaila eta telebisten aurrean jartzea, eta kanpoan egiten genituen jolasak etentzea, eta batean danok korrika baten, joaten ginen etxera, telebistaren aurrean jartzera. Baina ezke etzan hori bakarrik. Multiplataforma telesaila zen, ze gero guk nolabait performantzak egiten genituen, antzerkiak jolastu egiten genuen telesail horiek imitatuz, ez da? Niri tokatzen zitzaidan Diana izatea, ez dakit antzekotasunik daukadan. Atzo, Arkaizkanok ere komentatu zuen, teleindiskreta aldizkariko pegatinak hartzen zitula karpetan jartzeko eta aipatu zuen. Oso ohikoa zan. Itzela zan aldizkari hori erosteko aukera zutenek, beste hori begien aurrean pasatzen ziguten eta danok inbidi puntu batekin gelditzen ginen. Eta beste joko batzuk bat zeuden aurrere, arratoia eta azala eta... Ez dakik gogoratzen duzun, baina garai horretan gominola batzuk egiten zituzten, saguena, txoriena, eta danok hartzen genituen eta egiten genuen horrela Diana bezala, jango genitu bezala, eta oso ondo pasatzen genuen. Joku bat zan guretzako, baina ez dakit kuriosa da, baina fikziotik aparte gure bizitzetara etortzen zen telesaila, zinea, eta beste bizitza berri bat izaten zuen hori, ez da? Guk berriro ere beste fikzio bat eratzen genuen gure artean. Telesailen kulturak eragina izan zuen beraz gure haurtzaroan, eta nerabetasunean. Bai, esango nuke gehiago zine izan zala, baina telesailen kultura baita ere, ez da? Telebista ikusten genuen garai hartan asko, zinaretotara joatea etzan hain erraza edo hain merkea, eta telebista danon etxeetan zegoen, ez da? Hori bai, kate bi, eta gero ETB etorri zan, ez da? Baina kate gutxi eta aukera gutxi gaurko telesailen aniztasun horretaz gozatzeko, hori horrela da. Gero, pixka bat adinean aurrera eginda, nerabetasunean, gaztaroan, zein izan zian pixkate gehiago ikusten ez zinean telesailak eta ze telesail mota?
Bueno, Baskalo ostetik etortzen ginenean etxera, askok Friends ikusten genuen, ez da. Ez zait inoiz gehiegi gustatu, baina ikusten genuen, danok ikusten zuten, zuk ere ikusten zenuen, ez da. Esan behar dut, apurtxu bet, niretzat aspergarria zala. Badakit hau dala, egingo diatela horrela, baina niretzako pixkat aspergarria zala. Orain nire alabek ikusten dute, nerabeak dira, eta bereik Friends ikusten dute. Eta niretzat harrigarria da hori, ezta? Zelan, zer nolako mesua dauka horrelako zeri batek, gaur egun ere nerabeak engantzatzeko, ezta? Bueno, kuriosoa. Horren ostetik, beste batzuk etorri ziren, eta nik orain freskoago ditudanak, bata da, eta niretzako esangura berezia daukana da, Evan Brothers, adibidez, ezta? Niretzako oso serie berezia izan zen, eta uste dut oso sinematografikoa ere. Uste Spielberg hortik ibiltzen zara, ez da, produkzio horretan. Baina, zu lehen aipatu dugu, Eskandinaviako zinemagintzan aditua zara, eta Eskandinavian ere, telesail oso onak egiten dituzte, batzuk aipatu beharko dituzu, ez da? Batzuk aipatu eta erakutsi, ze ni analogika naz. Eta arduan, nik ekartzen ditut, lehen bazegoen iragarki bat, ditzen zela, nola ditzen zen, el bolso de ezakinoren poltsoa. Eta poltso bat, aktore bat, ateratzen zuen poltso handi bat, eta aztezan, hemen daukat ezaki zer, bitu zen gauza ditudan nik, behitu, tiketak eta bartetuanen flyerrak, The Killing, adibidez, karri dut. Eretzat oso serie interesgarri izan zen, beste bat ekarriko dut hemen, The Bridge, ere bai, beste bat, DVD-an, baina, ekarri ditut, beste liburu bi, ez dira bakarrik seriak. Hauek, horrelako seriak, noir seriak, tortzen dira liburuetatik, ezta? Eta nik uste dut, Andersenen garaitik hasi zirela ja noirra esploratzen eskandinaboek, baina Mars Valo eta Pervaluren detektibea, Martin Beck, izan zela honen guztiaren aitzindaria. Gainera, telesailak egin zituzten, eta ez bakarrik, ez zituzten bakarrik botatzen zinemaretoetan, zera telebistan, zinemaretoetan ere estreinaldiak egiten zituzten, garai horretan, Eskandinavian. Eta Wallander, Henning Mankell, importantea, niretzako, nire bizitzaren parte importante bat izan da Henning Mankellena. Liburuak aipatu dituzula, zuk ere, telesaien inguruan idatzi zenun, liburu kolektibo batean parte hartu zenun, Vírgenes Católicas putas recalcitrantes. Uste izenburua zuk ez zenula jarri, baina parte hartu, bai, ez? Ez nuen jarri. Mikel Sotoren izenburua dago. Eta ze kontatzen zenun hor? Niretzat oso aukera polita esan zen, Lolo Ricoren eta telesaien eta telebistaren aintzindari bat izan zen. Lolo Rico ezagutzeko aukera ere izan nuen, hemen Donostian gainera, hemen gertu bizi izan, bere garaian. Eta berak prologoa idatzi zigun. Eta hemen aukera zen, emakume talde bat aukeratu zuten, eta Mikelek proposamen bat egin zigun, ez da? Niretzat, Mikelek niri ere aukera bat eman zidan. Era horretan hasi nintzen, eta lana, zelan eman zidan. Aztertzeko ia, hain modan zeuden, hitz egiten ari gara 2000 gitxiko hasiera horretan, egin zutela Forbidden zen, The Killing, emakume detektibearen papera, zer nolakoa zen, ia protagonismo hori aldaketak ekarri zituen ala ez emakumeen estereotipoen inguruan, eta niretzako oso interesgarri izan zen aztertzea. Ze hor gauz asko deskubritu nituen, eta gainera, aukera eman zidan ere humorez, gertutasunez ere lantzea gaia, ezta? Zer nik nire lan bidez, ikerkuntzaren ikuspegitik egiten nuen irakurketa, edo idazkuntza, edo ikustaldia, ezta? Barkatu, baina niri egia esan asko gustatzen zaidana Bron da. Marabila bat. Eta zubia, hau gomendatzeko modukoa da, eta bertako emakumezko pertsonaia, Saga ere,
Ze esan dezakezu emakumezko pertsonaia horren barne Nik esango nuke, hau izan zen aitzindaria, baina emakume estereotipo prototipo baten berriztazura, emakume langilea, zer nolako bizitza daukate emakume langiloak espazio publikoan egoteko aukera daukatenean nola aldatzen da beraien bizitza pribatuan, hori da depurazio totala. Hemen, batzutan horrela saldu nahi izan zuten bere garaian Asperger bezalako gaixotasun bat pairatzen zuen emakume batek, protagonismo hartzen zuen polizia da? Polizia da, eta berak beti bezala pop kulturako serie edo errelato guztiak bezala hilketa bat dago, detektibe bat, bilatu behar du norden gaizkilea, betikoa ez da. Baina kasu honetan berezia da. Beste gauza baten inguruan esploratzen zuten, ez da. Asuntua da, dana aldatu zela emakume hau jarri zituztela protagonista bezala ezer ez aldatzeko. Baina ez dut spoilerrik egingo liburua irakurri. Ze hor dago tesia. Hobe da liburua irakurtzen, noski. Aipatu dituzun telesail hauek, horre Europako iparraldekoak dira, bada beste herrialde bat ere txikia, Islandia bezalakoa, eta Islandiatik ere atera dira, nahiz eta herri txikia izan, egin dituzte telesail interesgarriak, nazioartean bidaiatzen ari direnak, ezta? Horien artean, nik ez nituzke gehiegi goraipatuko, nire ikuspegitik interesgarriak izan dira Trapet, uste dut horrelako interesgarria iruditu zitzaidan, hasiera baten, baita ere, Fargoren antza batzuk harrapatzen dizkiot, behitu Fargo ere piloa gustatzen zait. Antzak hartzen dizkiot, baina ez dakit. Pixka bat utzi ditut alde batera Eskandinaviatik etorri direnak, ze formula nik uste dut agortu zituztela. Ja. Gastatu zituzten. Maitasuna bezala gastatzen da batzuetan, eta gertatzen da formula batzuekin, ezta? Eta gehiegi erabili zituzten formula berdinak, ezta? Eta gatozen nona, ze Euskal Herrian nahiz eta telesail gutxi egon, adibidez, ondarragoak, ez dakit baduen Basque Noir edo badun hortik ez dakit, ze iruditzen zaizun, ze iruditu zitzaizun telesail hori, Koldoak manduzena? Bueno, Koldok egiten dituen proposamenak beti iruditzen zaizkit interesgarriak, eta kasu honetan, uste dut, entxegu errorea bezalako ariketa bat egin zuenean, eta proposamen formala iruditzen zait ederra. Oso proposamen formala interesgarria da, eta, gurera ekarrita, ez da. Eta gainera, nik uste dut aurrekontu askoz ere txikiago batekin, ez da. Eskandinaviako herrialdetatik etortzen ziren telesailak aurrekontu potentekin etortzen ziren, ez da. Eta gure kasuan ez da horrela. Beraz horrek badauka meritorik, Badago beste lan bat, ikusentzunezkoa, oraindik ere, ondarragoakek diru gutxi, oraindik ere diru gutxiago. Eta zuk ezatzen duzu, Daniela websaia, ze esan dezakezu Daniela websaiaz? Behitu, aukera izan nuen ni ere, kasu honetan zuzendari bihurtzeko eta websaila zuzentzeko, ez da, baina dana ezin da, eta tetuanekin nengoen jadanik lanean, eta unibertsitateko beste afera batzuetan, eta nik uste dut Danielarekin burutu zuten lana oso duina dela. Websaila da, 6 minutuko kapituluak dira, 6 kapitulu, eta gineroaren performantzaren inguruko historio interesgarria da, eta gainera, nik uste dut, une honetan ez dakit zezin emalditan ari diren mundu mailan, baina Alemanian lehiatuko da Berlinen, Miamin uste dut ere bai, mundu osotik bidaietzen ari dira, eta gainera aurrekontu, ekoizpena oso aurrekontu txiki batekin egin zuten, guk hor parte hartu genuen, Pinpinela, Marmoka eta beste berdekoek, eta horre zinemaren inguruan mugitzen diren lantalde batzuk, eta nik oso gauza duina egin zutela uste dut.
Gaztearen YouTubeko kanalean ikus daiteke, debalde, ez da ordainezko inolako plataformaik ordaindu behar, gainera, websail hori ikusteko. Ez dakizuk ere ikusten dituzun bestelako websailak edo bestela plataformak aipatu ditu dela, zein diren zuretzat plataforma gogokoenak telesailak ikusteko? Bueno, ez dakit gogokoenak diren plataformak edo gogokoenak diren telesailak, hau da. Nik poliamor delako horretan mugitzen da, hau da. Plataforma bakoitzetatik bat hartzen dut, ez da? Telesail bat aukeratzen dut eta joaten naiz ikusten, ez? Sarritan kostata aurkitzen ditut, baina, bueno, filmin asko erabiltzen dut. Asko gustatu zitzaidan adibidez, Endiabor. Pile bat, ez dakit zergatik. Bai, noarraren estilotik etortzen dalako eta BBC-ko produzio bat dalako. Eta gero, bueno, HBO ere ikusten dut. Bueno, nire aukeran dauden plataformetan aurkitzen ditudan seriak ikusten ditu. Eta kontsumo nola egiten duzu? Maratoiak egite dituzu edo atal bat gauean eta kitxo edo zenbat atal jarraian ikustea da ja zuretzat maratoi bat? Izatez jonki bat naiz, orduan moderatu behar dut neure burua. Sarritan gustatuko litzaidak eseritzea eta bukatu arte ikustea. Eta noiz baita egin dut, baina ezin dut hori egin beti. Beraz, gauero agian pildora moduan saiatzen naiz edo filme bat ikusten edo pelikula bat ikusten, gutxienez. Posible dudanean Baskolondoan tarte bat eginez baita ere. Eta hori da gutxi gora berako nire kontsuma. Egunerokoa dela esango nuke. Zu, patu dugu ikerlaria irakaslea, zinemagaia bazarela, gidoilari ere bazara, ze film dokumental horiek egiteko idazten aritu zara, eta idazterakoan zuk nolabait ikusten dituzunean telesailak eta gidoien inguruan nola gelditzen zera ikusten duzunean gidoi bat, borobila, hasita buka egiten duna istorio bat eta harrapatzen duna ikuslea, nola sentitzen dituzu olako gauzak gidoiekin? Jo, miretsi egiten ditut idazleak, ez? Eta zuzendariak oso ondo lan egiten dutenian, ez da? Adibidez, gertatu zitzaidan Believe Me, sinetsi dazue, telesailarekin, ez da? Irute zitzaidan harrapatu zuela biktima batek senti dezaken edo bizi dezaken indarkeria, gizarte batek eragin dezaken. Bortxatu duten neska baten ingurukoa da, ez da? Eta nik uste dut fokoa oso ondo harrapatu zuela pertsonaiak eta ingurunean zituen bestelako laguntzaileak eta barrekoak identifikatzerakoan eta elkarrizketa lerroak idazterakoan itzela. Iruditu zitzaidan borobila. Orain tetuan bukatu duzula, ez dakit okurritu behar zaizun noizbait telesailen bat idaztea edo? Ez dakit. Ez dut horretan pentsatu, beste proiektu batzuk idatzita dauzkat eta horiekin jadanik ari naiz apurka lan ekiten, berriro ere ikertzen eta une honetan telesailak oso urrun ikusten ditut, badakizu zergatik? Bota, esan. Aurrekontuak. Claro. Aurrekontuak. Fikzioa oso garestia da, eta jakin badakizue emakumeok mugitzen garela beti zinemagintzaren munduan oso aurrekontu askoz ere xumeekin. Orduan fikzioa garestiena da, eta oso komplikatu da. Filmin ikusten duzula esan didazu eta gomendatu behar dizut telesail bat, emakume batzuk egindakoa, diru gutxirekin. Bihar justu, berriro Donostira etortzen bazara, edo beste norbait gerturatzen baldin bada Koldo Mitxelenara, bihar iluntzeko 8 self-tape telesailaren lehenengo bi atalak emango dituzte, bertan egongo dira zuzendaria Barbara Farre eta bi aktore eta gidoilariak Bilaputx aizpak, Mireia eta Joana Bilaputx. Egia esan, ja sortea izan du ja ikusteko, eta aprilaren 4 aurrera filminen egongo da telesail hori. Zuk zein gomendatuko didazu, Iratxe? Zein gomendatu? Zein gomendatu, nik gomendatu dizut self-tape.
Zuk ze telesail gomendatuko diazu? Segurazki ikusita dauzkazu danak. Igual ez? Top of the Lake, adibidez. Ez dakat ikusita? Ba, ikusi. Eta non ikusi daiteke? Ez dakit orain non, ez dut gogoan non ikusi dudan. Osea, ja, sekulako nahasmena daukat. Horren beste maitale, horren beste plataforma maitale ditudanez, ja ez dakit norekin nagoen gauero. Baina Top of the Lake ikustea gomendatzen dizut. Jane Campion dago atzean, zuzen. Beraz, ikusi. Bueno, apuntatuko dut. Eta jarraituko duzu, orduan, telesailetan polimaitasuna praktikatzen. Hurrengo urte. Hori da. Hori dugu besterik ez, mila esker, Iratxe, gaur ikusle gonbidatua tartean gurekin izateagatik, crossover jaialdiak jarraituko du, beste ikusle gonbidatu bat izango du ostegunean, Liderrando musikaria, eta programazioa jarraitzen du crossoverren, tetuanekin ere arrakasta handia lortzen duzun, giza eskubideen jaialdian ikusiko zaitugu, hemen Donostian, eta hurrengora arte. Hurrengora arte.